Egun guztioi, mi esker hemen egoteagatik. Gaur hiru probintzietako lehendakari izandako Carlos Garaikoetxeari azken agurra egitera etorri gera. Esan dugun bezala egun hauetan belaunaldi konkretu baten ordezkaria da. Ezoiko gauzak egitera eta ezoiko egoera batean egitera egontzen abertzalea, militantea, konprometitua bere herriarekin. Belaunaldi horrek saiatu zuen nolabait ere gauzak eraikitzen gure herriarentzat. Aipatu izan dudan bezala guretzat Nafarra izatea badu balore simboliko handi bat. Badakizutenez transizioan gure Hego Euskal Herria zatitu zuten bi komunitatetan. Eta uste dut azierto handiz Euskal Herri jeltzalea garaiaretan Nafar bat jarri zula hiru probintzietako lehendakari buru. Euskaltzalea, abertzalea, azken finean beste gauzen artean garei historiko konkretu batean indarra batzaren aldeko apustua egin zuena, Euskal Herria Bildu nolabait ere babestu zuena, eta gu gaur gatozona gehien bere familiari gure babesa ematera eta lehendakariari eta abertzale handi bati agurra ematera.